Kaixo lagunok, aste guztia daramagu esaten azken txampan sartuta gaudela, eta gaur, inoiz baino gehiago. Ekitaldi asko ari gara ospatzen eta horren erakusgarri da atzo Amurrion izan genuena. Bertan, Belen Arrondok, herrialde osoaren eta sektore guztien garapen ekonomiko eta soziala lehenetsiko dugula esan zuen. Euskal Herrian normalizazioa, bakea eta berradizkidetzea lortzeko oinarriak jarri zituen Aieteko konferentzian onartu zen adierazpenak. Eta euskal gizartearen gehiengo politiko eta sozialarekin nahiarekin bat eginda egin zuen gainera. Baina jakin badakigu borondate politikoaren gabeziak adierazpenaren garapena oztopatu duela. Adierazpena momentu honetan oztopatua dago puntu konkretu batean. Euskal Herria Bilduk, Aieteko adierazpenarekin duen konpromisoa erabatekoa da eta bere osotasunean lan egiteko konpromisoa dugu eta egingo dugu. Euskal Herriak behar duelako momentu berri batera iragatea eta Euskal Herriak behar duelako egoera normalizatu bat bizitzea. Datorren igandean asko dugu jokoan Araban. Bi ereduren artean erabaki behar dugu. PP, PNV eta PSren eredua Araba ondoratu, sorpetu eta zulatu bat, edo Euskal Herria Bilduk Jaurlaritzatik garatuko duen eredua. Etorkizunera begiratzen duen Araba, politika egiteko eredu berri batekin, gardena, parte hartzailea, eta pertsonak erabaki politikoen ardatzean kokatuko dituena. Herrialde osoaren eta sektore guztien garapen ekonomiko eta soziala lehenetsiko duena. Araba eta betikoen poltsikoak soilik berotzen dituen Araba ez dugu nahi. Frakina bezalako negozio ilunak alboratuko ditugu. Bestetik, gaur goizean, supersurren izan gara, obra faraoniko hauei buruz hizketan. Gogoan izan, Euskal Herria Bilduk, obra guzti hauen inguruko moratoria bat proposatu duela, obra hauek eztabaidan jar daitezen. Mugagabeko hazkunde fisikoan, oinarritzen dute bere kudeak eta eretua, Euskal Herri Jeltzaleak, Partido Sozialistak eta PPek. Ikaragarrizko kostu ekonomikoa eta ingurumenekoak eragiten dituzten, baina errentagarritasun soziala oso eskasa duten azpiegitura erraldoien eraikuntza sustatuz. Horren adibide argia da Supersur autobidea. Epe motxera enpresa gutxi batzuei errentagarritasun ekonomikoa ziurtatu ondoren, Jose Luis Bilbaok esan zigun bezalaze, bizkaitarrak belaunaldietan hipotekatuko gaituen azpiegitura da, oso gutxi erabiltzen delako. Gaurkoz, hau izan da guztia, datozen egunetako agendarekin eta soluzio liburuaren beste atal batekin utziko zaituztegu, aniztasun sexualari buruz dagokionarekin hain zuzen ere. Mil esker eta bihar arte. Gure helburua, Euskal Herrian aniztasun afektibo eta sexuala ikusarazi eta errespetaraztea da. Horretarako, sexu aniztasunaren eta sexu askatasunaren legea egingo dugu. Prostituzioa arautuko dugu eskumeneko esparruetan, eta sexu lagunei babesa bermatuko zaie arlo guztietan. Sexu aniztasun eta askatasunaren euskal behatokia sortuko dugu. Hezkuntzan, sexu eta familia aniztasunari buruzko heziketa
hezkuntza kurrikulumean sartuko dugu. Jendartea eta ekonomia. Sindikatuekin batera, neurrien dekalogo bat prestatuko dugu, lantokietan gerta daitezken sexu joera eta identitatearekin lotutako fobien aurka borroka egiteko.